Erabakiaren aroa hasi dugu Euskal Herrian. Gizakate bat egin genuen abiada hartzeko. Hautesontziak eraiki genituen elkarrekin. Egin beharreko bidea batera egiteko. Orain, hautesontziei erabilera ematea dagokigu, erabakitzera goaz. Baina zer? Noiz? Nola? Galdera hoiei erantzuteko erronkari heldu dio gure eskudagok. Herritarrok erabaki dezagun, askatu beharreko korapiloak askatuko ditugu. Eta horretarako lehen geltokia eskura hausnarketa izango da. Eskura hausnarketa ariketa kolektibo bat da. Erabakiaren aroa definituko duen hausnarketa. Gure eskudagoko kideo, herritar orori egiten diogun eskaintza da eskura. Irekia eta parte hartzailea, elkarrekin lan egiteko aukera berri bat. Adostuko ditugu gure eskudagoren jarduera, antolamendua eta finantzamendua. Finean, erabakirainoko hurrengo geltokiak zehazteragoaz. Eztabaida sustatzeko, 8 orriko proposamena jarriko dugu mahai gainean. Horri, nahi beste ekarpen egiteko tartea izango du herritar orok azaroaren 9 bitartean. Alde batetik, herri edota auzoetan sortuko diren eztabaida dinamiketan parte hartuta. Eta bestetik, sarean sortuko den eztabaida foroan parte hartuta. Azkenik, azaroaren 21ean, ezohiko batzar nagusian hartuko ditugu erabakiak. Horregatik, zuri ere, eskura hausnarketan parte hartzeko gonbidapena egin nahi dizugu. Eskutik eskura egin nahi dugulako lan. Erabakirainoko bidea, herritarron eskura jartzeko.